Oinez txokora gerturatu gara bertako giroa ezagutzera eta batez ere bertan nola lan egiten duten ezagutzeko. Marurekin gaude, egunon Maru? Egunon, bai. Konta iguzu, nolakoa da egunerokotasunean bizitzen zuten giroa hemen Oinez txokoan? Bueno, pues egunak ordu asko dauka, lan handia egiten dugu, txandetan antolatuta gaude, eta, bueno, harrera egiten diogu lagundu nahi digun guztiei, Nafarroko ikastolek parte hartzen dute txanda hauetan, 2 hilabete lehenago gonbitea luzatzen diegu, txanda horiek osatu ahal izateko, guk kopuru batzuk eskatzen edo erregutzen dizkiegu, eta ikastoletan jendeak izena ematen du, eta egun hortan hona etortzen da, eta bere txanda betetzen du. Bai ostalaritzan, materiala saltzen, garbiketan, pixka bat denetarik. Antolatzen gara batzordeka, taldeka, eta, auzolan erraldoi batean, ateratzen dugu aurrera, hemen dagoen lana eta erantzunkizun guztia. Bai. Horrentxe justo, bermutako orduan gaude, hemen ikusten dugu jendea nola dagoen bermuta hartzen. Jende asko gerturatzen da bermuta hartzera? Bai, gainera eskaintza zabala da, esan nahi dute gauza asko eskaintzen dizkiegu, bermut goxo bat egiteko, patata prejituak, raba kroketak, taloak dauzkagu, esan nahi dut denetarik bokatak, ogi bitartekoak, orduan jendeak ezagutzen du lekua, berdegune ikaragarria da, leku zoragarria, polita lasaia, eta jendeak bidea ezagutzen du eta beti hurbiltzen da. Eta goizeko giro hau, eguerdiko giro hau oso lasaia da, gainera familia osoak lekua dauka bertan, umeak gustora egon daitezke, lasai, arazori gabe, beraz, txoko polita ederra eta gozatzeko modukoa. Hala ere, goizea ez da garbukatzen, batez ere bazkariak eta afariak ere ematen dituzute. Bai, dena den Oinez txoko honetan ordutegiak solapatzen dira, edo ez dakit nola esan, gu 8etan etortzen gara, martxan 10:30 11 aldera lanean jartzen ditugu plantxak, taloak egiten ditugu, ogi bitartekoak, eta badira egunak non ez da inoiz amaitzen. Amaitzen da gaueko ordu txikitan, esan nahi dut jende haunitz etortzen da gure gana, zorionez, eta orduan lana ez da bukatzen. Jendeak bai, txandak bukatzen ditu, aldaketa hori ematen da, baina produktuak eta eskaintza 24 ordukoa da, ia. Batez ere, bokatak eta prestatzen dituzute, baita ere patata frigituak, taloak. Zenbat bokata egin daitezke egunero Oinez txoko honetan? 1500-etik gora. 1500-etik gora, eta txupinazo egunean okerrez bandimanago 3000 luze izan ziren, 3800. Uste dut hori izan zela zenbakia. Beraz, kriston lana da, baina merezi du. Segurazki plantxak behin amaituta, gero hurrengo egunerako ja bero egongo dira. Plantxak itzaltzen dira, lasai eta ongi garbitzen dira, dena garbitzen da, dena jasotzen da, dena ondo uzten da, hurrengo goizean berriro hasteko, bai. Hala ere, gastronomiaz aparte, hemen ere eszenatoki badokazute mundututa, hainbat musika taldeek giroa manifestatzen dute eta gauean batez ere? Bai, 6etatik hasi, 7etatik hasi, eta, segun eta eguna, segun eta taldea, goizeko 3, 3:30 arte. Lehenengo egunean, adibidez, Oian Bega egon zen gurekin, kriston giroa sortu zen, gazte jende pila etorri zen, gaur urtz dator, atzo bertsolariak izan ziren, jauziak dantzatzeko aukera egon zen, duela 2 egun, Herriberako taldeak ere bertaratu dira, tailer bat ere badaukago birziklapenaren inguruan, tributoak, orain modan dauden tributo horiek ere badaukagu bat, Aizu taldearekin, Madridetik datoz, begiratzen ari naiz, eskaintza oso zabala da, musika estilo desberdinak, eta, aukera eman nahi diegu etortzen diren guztiei, bere gustoko zerbait aurkitu dezaten, eta tartetxo horretan gurekin egon daitezen hemen.
programazio barate daukazote batez ere adin guztiatako jendeari ahalik eta gehien Bai, ahaztu dut, adibidez, Txutxine Bainez ere hemen egon zen, bere rantxerak eta kantatzen, eta, bueno, jende, ez dakit nola izan, jende helduagoa edo, hor ibili zen kantu kantari, eta bueno, eta gero, kukusturekin ere izango dugu kantu saiotxo bat, bueno, denetarik, ez ditut guztiak buruan, DJ-ak ere, Koreiatik etorritako talde bat, denetarik pixka bat, bai. Ja, San Fermineak amaitzeko atarian gaude, ustelak amaika da gaur. Bai. Gogokin hartuko dituzu ja oporrak, edo horrendik ere gogoak dituzu festa eta hemen giro honetan jarretzeko? Nik gogoa daukat nire etxera joateko. Ez, oso gustora gaude lanean, lana ikaragarria da, baina merezi du. Argi daukagu zergatik eta zertarako egiten dugun, guk aurten, heldu den urtean Lizarra ikastolak egingo duen bezalaxe, eta aurretik egin duten bezalaxe, lana eskerga da, baina merezi du, eta orduan gozatzen ari gara. Lanean, baina gozatzen ere bai. Nekatuta gaude, baina jarraitu behar dugu, eta aukera ona eskaini, datorren guztiei, orori, eta disfrutatu, egin daiteke eta. Hurrengo urtean ere hemen aurkituko zaitugu? Bai. Esan dizudan bezalaxe, oinez txokoak aurrera ateratzen da, Nafarroako 15 ikastolak hemendik pasatzen direlako. Orduan, guri heldu den urtean tokatuko zaiguna izango da, txanda bat edo bi edo 3 egitera etorri, eta noski, bai, egongo naiz, nola ez? Osongi, mila esker Maru, eskenitako denboragatik, guk ere hemengo giroa ikusiko dugu, aurten ere bertan egon dago delako oinetxakoa, urtero bezala, eta espero dugu ahalik eta urte gehien hemen egotea. Horixe da. Mila esker. Zuri, zuei. Bueno, oinetxokon ere ezaguna den moduan, oinezeko denda dago, hemen dago anerekin, material batzordeko ordenadona da aurten ere oinezeko txokoan. Kontigu zuane, nola antolatzen zarete batzorde honetan? Begira, gure batzordean 19 pertsona gaude, eta gero barruan azpi batzordeak daude. Adibidez, batzuk egiten dute informatikako lanak, zein primatu behar den eta zerrez, beste batzuk irterak antolatzen dituzte, familia batzuk joaten dira kanpora eta hainbat festetara, hor jartzen dute gure postua, gure arropa, eta hori da modu bat ere ikastola eta ikastolaren arropa banatzeko, eta zabaltzeko. Gero beste batzuk antolatzen dute denda, Tuteran aurten izan da lehenengo aldia denda bat jarri dugula, eta oso harro gaude, egia esateko, Nafarroinez bat Tuteran denda bat izatea, historia polita da. Gero beste batzuk biltokiko arduradunak dira, eta hor antolatzen dituzte ekartzen direnean eskaerak eta hori zenbatu, albaranak begiratu eta Gero badaude ere punto fijo batzuk, Nafarroan zehar, eta hor bat dugu pertsona bat transporte egiten duena, eta beste bat eramaten duena. Falta da, adibidez Bianan badugu neska bat Marta izenekoa, eta berak saltzen diguan gure arropa. Oso ondo, asmo onarekin, eta, lezakan badugu beste pertsona bat, baditugu hainbeste puntuan jendeak saltzen dituela arropa bolondrez. Eta horri guretzak kriston laguntza da, ze bestela familiak desplazatu behar dira puntu hietara arropa saltzera. Osongi, aurten esan duzun bezala Tuteran izango da berriz ere Nafarroineza, eta izan argi dauka leloa. Zer dela eta aukeratu izan da lelo hau? Leloan gauza asko esan nahi du, hitz jolas bat egin dezakegu. Alde batetik gure ikastola argia du izena. Eta orduan ikastolaren izena leloan ere sartzen da. Eta izan argi herri beran da, izan argi nora eraman nahi duzu zure seme alabak, ez? Ikastolarekin apostu bat egitea eta euskara herri beran. Hemen ikusten dugun bezala, hainbat kamiseta, sudadera, pinak... Zenbat material dauzkazute gaurko gunean hemen dendan? Hemen ez dugu dena ekarri, bestela ezinezkoa zen mugitzea. Baina ekarri dugu pixka bat denetatik. Gainera Iruñan eguraldia ez da herri beran bezala, askoz gehiago aldatzen da, igual gauean hotza egiten du. Orduan izan behar dugu pixka bat denetatik, sudadera, galde batetik, txaketak,
maukamotxak, tiranteak, ekarri dugu pixka bat denetatik. Eta gero merchandising-a ere badugu, pins, giltzatakoak, karterak, denetatik. Eta egia da oso ondo saltzen ari gara, Bai, egun hauetan harrera horren eduki duzute, salmenta handiak egon dira? Ondo, bai. Igual goizean flojoago, baina arratsaldean jende animatzen da, etortzen da afaltzera, eta oso ondo, bai, denetatik, bai, posi gaude. Gainera ekarri ditugu gauza gehiago, erreposizioak egiteko, saldu dugulako, orduan oso ondo. Albiste hona da, San Ferminen amaieran gaude ia, egun pare bat falta da, oraindik ere espero duzute jendea bertara animatzea? Jo, begira, posi gaude aurten gainera, asteburuan, 2 asteburua ditugulako aurten. Beraz, suposatzen da hurrengo asteburuan ere salduko dugula. Eta ja gero udara begira eta ahalik eta hurbilen dagoen Nafarroinez hori begira, zer notatako programazioa edo ideia daukazute planteatutak? Begira, guretzako oso hau, San Ferminetan hemen txonda bat izatea, oso ondo dago ikasteko ere. Klaro, guk Nafarroinezean izango dugu horrelako etxe bat edo horrelako leku bat saltzeko gune bakoitzean. Eta horrela, ikusiko dugu ze botatzen dugu faltan, edo zer gehiago eraman behar dugu. Horretarako froga oso ondo dago, ikasteko ere eta ikusteko ze aldaketak egin dezakegu egunari begira, Nafarroinezari begira. Eta urtengo Nafarroineza potentea izatea espero duzute? Espero dugu bikaina izatea. Jende asko animatzen dut eta jende asko etortzen den. Bueno, ni gutxienez ez dut ia inoiz Nafarroinez batetara faltatu, urtero bezala bertan egongo gara, bai lanean edo bai ibiltari moduan, eta espero dugu hor oso ongi pasatzea, mi eskeran eskaini diguzun denboragatik, espero dugu salmenta oso handiak izatea, jendea animatzea, eta zorte hona dizugu. Venga, eskerrik asko.